¿Parecido me está sacando o qué, eh? Algo levanta la pierna, Rosy. Rosy, a ver hasta dónde levanta la pierna, a ver hasta... Venga, abre, ábrela. Arriba la falta, la falda arriba.
Lemoako telebista. El primero. Y eso teníamos que hacer. Podían haber cuando hemos ido. Oye, honetara. Buenos días y bienvenidos a todos en nombre del grupo de danzas Edurre que hoy celebra su 35 aniversario. Hemen bildu gara, sasoi desberdinetan taldearen partaide izanekoak. Ekitaldian agertuko diren dantzak Euskal Herriko alderdi desberdinen ohiturak biltzen dituzte. Ikusi ahal izango duzuenez, dantzariak adin desberdinetakoak agertuko dira. Edurre dantza taldeak izan dituen sasoi desberdinak hemen bilduz. Las danzas de hoy van a recoger las costumbres de toda Euskal Herria y van a ser interpretadas por gente de las distintas generaciones que han formado este grupo. Ekitaldi hau antolatzean lagundu gaituzten guztiak eskertu nahi ditugu. Basauriko udaletxea, Lankide Aurrezkikutza, Bilbondo Eroski, Euskal Dantzarien Biltzarra, Nerbioi eta Arratialdeko dantza taldeak diren Lemoako Durundibarri, Orduñako Ihintza, Ugaoko Etorki, Zaratamoko Iratxoak,
eta baita herri honetako beste dantza taldeak. Basauritar Kultura Elkartea, Indartzu, Agintzari, eta beste hainbat eta hainbat pertsona egunetaz hemen lanean ibili direnak. Besterik gabe ba, has dadila jaialdia.
Claro, ya, pero ahora no, ahora bailando no.
Mila zorion edurre talde, egun eder hau bitarte, hain zuzen orain betetzen dira, 35 urte. Hemen badago martxa sobera, gizaldi bat bete arte. Hemen badago martxa sobera, gizaldi bat bete arte. Hogeita hamabost urte luzeak, emankor eta sakonak, iraun bakarrik egite horrek, ez da kaski ez gaur bromak, dantzan ikusi ditugu aurrak, emakume zein gizonak, nere partetik edurre zuri, bihotzetik zorionak. Nere partetik edurre zuri, bihotzetik zorionak. Mila zorion talde ontako, arreba eta anaia, eskurik esku horrik uzi dut, lehengota gaurko garaia. Liluragarri jarri dozue, gure aurreko zelaia, zueri esker gaur egiten da, benetako euskaldun jaia. Zueri esker gaur egiten da, benetako euskaldun jaia. Frankismoa den garaian dauka, bere herria, argi baitago ez dala hiltzen, dantzan dakien herria. Argi baitago ez dala hiltzen, dantzan dakien herria. Zuen dantza den testigu gisa, etorri gara kantura, eguraldiak ere gaurkoan azaldu digu itxura, eguzkiaren txingar azpian, ara hor herri oitura, bizirik dagon herriak ez du, sekulan galtzen kultura. Bizirik dagon herriak ez du, sekulan galtzen kultura.
Kultura horri eusteko hemen, lehen eta orain guk gaude. Urte hauetan mugitu dute, nik ez dakit zenbait jende. Baina ez pentsa gure kultura dagoenik horren grabe. Egindakoa egin badugu, laguntza askorik gabe. Egindakoa egin badugu, laguntza askorik gabe. Inoiz laguntza falta izan da, eta sobera egurra, eta ala ere horra edurre, izena ere samurra. Izan daitela zuen taldea, ritmoaren goi gailurra, eguzki ederra eginda ebe, urtuko ezten edurra. Eguzki ederra eginda ebe, urtuko ezten edurra. Beraz edurren atzera gabe, aurrera jarraitu gogor. Gaurko honetan bide txarretik, ez baitut ikusi inor. Helduak ere hanka jasota, dantzan jarri dira jator. Kinasi pizkat behar dut eta neue ikastera nator. Kinasi pizkat behar dut eta neue ikastera nator. Hirugarren ez pentsa zazute, isiltzea daukagula, baina hala ere iparrerantza, beti da zuen brujula. Urte hauetan ez da isildu, anai artea sekula, denen izenez dantzarientzat, orezko matrikula. Denen izenez dantzarientzat.
han dejado de bailar ya. O sea, hoy han venido a bailar. Por eso todos han venido. Todos han venido, sí. Mi yerno ya se casó. Mi yerno está... Hoy han venido los antiguos y todo, como te digo. Claro, las carrozas, claro. Claro, pues ya muchos son de 40 y tantos años también, pues bailamos.
neure marxea jo.